Zelaietarik ikusten duzu gure etxea mendian. Eta gorago etxola ura arroka baten aldean. Mendik askoan Andre gazte bat hartaldearen erdian. Ni nago hemen ardien zaintzen nere kiloak gerrian. Egon ditezen ene aitamak bako txabere lanean. Lara, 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 bako txabere lanean. Goizetan utziz egun guziko aitamen begitartea. Argi astean idikitzen dut etxolaren atea. Alarazteko mendigainean ene hartalde maitea. Han iraganik bake gozoan argitik ilun artea. Bozik daramat etxerakoan kainkua esnez betea. Lara, lala, lara, lara, kainkua esnez betea. Herriko ene gazte lagunak nitaz dira urrik altze. Eien josteta solo eta lat ez naizelakotz urbiltzen. Bainan gaixoek erran bezate zer zorion dutan galtzen. Bakea eta librotasuna osoki ditut gozatzen. Eta menditik ezote dut nik gauza ederrik ikusten. Lara, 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 gauza ederrik ikusten. Argi astean histu orduko artizarraren argia. Nik ikusten dut iguzkiaren agertze miragarria. Baina noraino ilundagozi zelaiak eta herria. Ohean dago ezin atzarriz hiritar gazten agia. Nola ezagut dezake handik hemengo neure loria. Lara, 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 hemengo neure loria.